galdera bat egingo dizut. Bueno, ze horrek egingo diozu zure buruari? Ampulu, anu, mima, eskuma, laku, abstraktu, karatu, ludi, tratu, laku, bake eta kate, hilotz eta bihotz, puztu eta ustu, bakar eta ustu eta abar, bakar. Nolatan errimatzen dute antonimoek? Hainbeste hitzta, hainbeste ideia, kantu batean emanik. Sarri askotan bat ez dut egiten, hitzaren azal ta mamik. Koherentzia ezinezko bat sortzen duna aski lanik, bake ta kate errima dira, baina galdetzen nuan nik. Posible ote den inoiz bakerik, katerik ez da dukanik, larairar, katerik ez da dukanik. Bizitza ontan ze kontra esan, ze susto, ze ez usteko. Nahikoa lana iritzi bati, ideia bati eusteko. Harremanetan desberdin denik, ere enuke usteko. Ustu ta puztu errima dira, beti zorian austeko. Bihotz bat nola ustu egiten den beste baten apuzteko, larairar, beste baten apuzteko. Eta iztegi guztia segi liteke aletzen. Merezi aldu hainbeste saio, kontra esan denak kentzen. Bihotz ta hilotz errima dira, antagoniko hain zuzen, ta bizitzaren jarraidurari buruz mintzo dira ozen. Batzuek joan egin behar dutela, besteak etor daitezen, larairar, besteak etor daitezen.